Grabatzen ari garen unean gaueko 10:00 2 minutu igaro diren honetan, gaur goizean Realaren inguruan jakin dugun albistearen berri eman behar dugu eta bide batez bere ibilbidea errepasatu. Kasu honetan Roberto Olabez ari gara, Realak gaur goizean jakinarazi du kirol zuzendariak, 2016tik kirol zuzendari denak, ez duela taldean jarraituko eta bere ordez Erik Bretos arituko dela orain artean besteak beste David Moyes entrenatzailearen itzultzaile eta Roberto Olaberen eskuineko esku izan den zuzendaria. Honen bestez, Roberto Olabek 8 urteko ibilbide oparoari, Realean eman duen ibilbide oparoari amaiera emango dio eta horrelaxe jakinarazi du Realak. Roberto Olabek, Realeko futbol zuzendariak, denboraldia amaitutakoan gure klubean ez jarraitzeko erabakia hartu duela jakinarazi du. Ordura arte bere eginkizunak betetzen jarraituko du. Erik Bretos gaur egun klubeko futbol profesionalaren eta scouting unitatearen arduraduna, Realeko futbol zuzendari berria izango da datorren denboralditik aurrera. Roberto Olabek, hau garrantzitsua da, bihar emango du prentsaurrekoa anoetan. Beraz, hause izan da gaur goizeko albistea, eta Roberto Olaberen eginkizuna kirol zuzendari izatea da, berekin besteak beste Realak pare bat denboralditan ezik gainontzeko guztietan Europan sartzea lortu du, hainbat fitxaketa egin dira, hainbat polemika ere izan dira, eta guk horiek denak alik eta sakonen aztertuko ditugu horretarako, gure lagun txiolariek ere askotan ematen dituzte, euren deliziak edo errelikiak eta gaurkoan horietako bat daukagu hementxe, besteak beste Reala Enjoyer erabiltzaileak sortu duen tier lista. Bertan Olabek egindako fitxaketa guztiak daude, fitxaketa honena, sekulako denboraldi egin zuen, ongi baino hobeto egin zuen, bete zuen, gehiago espero zen ala, erabateko frakasoa izan zen. Eta lehen jokalaria hementxe daukagu, Brais Mendez, orain artean Realeko jokalaria da, gaur egun ere, Imanolentzat oso pieza garrantzitsua, inongo zalantzari gabe, eta orain artean behintzat oso maila erregularra ematen ari dena, egia da urten hor metakarpioan lesio bat izan zuela, ustura izan zuela, baina jada berreskuratu denetik oso maila ona ematen ari da, joan den urtean ere funtsezkoa izan zen, eta Realean dagoenetik funtsezkoa izaten ari da esan, jendeak hasiera batean ez zuen fede handia fitxaketa honengan, zeltan ongi jokatu zuen, baina etzen espero halako errendimendurik ematea, eta esango nuke oso ongi aritu dela orain artean behintzat. Bigarrena zein da, David Silva zer esan, jada zuzenean kokatuko dugu, Olabek egin duen fitxaketa onena niretzat inongo zalantzarik gabe. 2 urte egon zen Realean, 2020 urtean fitxatu zuen, pandemiako uda horretan Realak, eta 2022 urtera arte jardundu talde txuri urdinean. Beraz, 3 urtez aritu zen Silva, eta egia esan bagenekien aurretik ze klasetako jokalaria zen, batetik munduko txapelduna izana, bestetik Manchester City bezalako talde indarsu batean 10 urtez mito izatera iritsi zen jokalaria, eta gero zurrumurruak egon ziren, Laziora joango ote zen, baina bere kalitate horrekin ez, denean azken finean zelaian ibiltzeko moduan, baloia gidatzerako moduan, magia erakusterako moduan, azken pase hori ez ematerako moduan, egia esan Realaren zelai erdian, eta esango nuke kopako finalean ere, kopako final horretan ere, oso funtsezko jokalaria izan zela, inongo zalantzari gabe, eta nik uste bera ere esan zuenagatik behintzat, gero beste urte betez ere berez geratu hartzue, baina
lesio larria tarteko eta adina tarteko jada futbola uztea erabaki zuen, baina esango nuke bera ere oso gustora jarduntzela Donostian, eta hori ere baloratzekoa inongo zalantzari gabe. Urrengoa Ale Remiro, Realean asentatu den atezaina, inongo zalantzari gabe. Esango nuke ongi baino hobeto egin duela. Behar bada oraindikan ere ez du esango, erabat bere goia jo duenik, baina urtetik urtera demostratu du atezain segurua dela, hankekin ere sekulako hobekuntza egin du, ezin da ahaztu etorri zen lehen urtean Atletiken urte bat zuri eginda zetorrela, hau da, ez zuela partida bakar bat ere jokatu Atletikekin, eta horrela batzuetan zaila izan ohi da atezainarentzat erritmoa berriz ere hartzea, baina oso azkar egokitu zen Remiro Realera, gainera lehen da biziko denboraldian zer eta kopako finalera sailkatu zen, urrengo urtera arte jokatu etzen kopako final horretara, eta zer gehiago eskatu behartzaio, ez? Alex Remirori, orain artean Realean egon den jokalari onenetako bat, eta Europako arrakastan oso jokalari garrantzitsua inongo zalantzari gabe. Urrengoa utzita etorri zen Andre Silva, honi hau frakasoa izan zen, hau inolako zalantzari gabe frakasoa izan zen, denboraldi baterako etorri zen Portugaldarra, esango nuke nahiko jokalari, min hartuta etorri zen, jada, hori ere behar bada Olaberen erru bat izan zen, erruetako bat behintzat, eta gero jokatu zuenean ere 2 gol xistrin sartu zituen, bata gainera kopan, horixe, 3. federazioko edo talde baten aurka oker ez baldin banago, eta egia esan partida garrantzitsuetan etzen agertu. Gero egia da, denboraldi amaieran errendimendua apur bat hobetu zuela, eta behar bada batzuk ere esango nuke bere fitxaketa eskatu zutela, ez, baina orokorrean ez zait iruditzen Realak ongi egingo zukeenik hau fitxatzen, eta hortxe geratu zenez Andre Silvaren igarotzea Donostiatik etzen bat ere arrakastatsua izan. Modibo Sainan da urrengo, hau ere frakasoa izan zen. Azkenean, ez zuen ezer jokatu, 2 aldiz edo utzita joan zen, azkenerako saldu egin zuten, baina etzen inondik inora taldean egokitu, kopan egia da, partida batzuk jokatu zituela, baina orokorrean atzealdean konpetentzia handia zuen, jokatu zuen partidetan egia da, ez zuela akats nabarmenik egin behar bada partidaren batean Atletico Madrilen aurka oker ez baldin banago hor bai, akats nabarmen bat egin zuen, hor titular izan zen, baina orokorrean behintzat Realetikan nahiko diskretuki igaro zen jokalaria. Diego Rico, honek ere bere goraberak izan zituen Realean, ez da erraza, esango nuke bete zuela Diego Ricok, azken finean hor etorri zen Nacho Monrealen ordez, Nacho Monrealek min hartu zuen, eta ondorioz horrek futbola uztera kondenatu zuen, bere ordez etorri zen, fitxaketa merkea izan zen, oker ez baldin banago 500.000 euro soilik ordaindu zituen Realak Diego Ricorengatik, hori gaur egun merkatua dagoen bezala noski oso prezio ona da, eta gero errendimendua esango nuke ordaindu zenarekin nahiko bateratsu eman zuela. Ezkerregalean oso jokalari erasokorratzen, hegaleko jokalari askori bezala behar bada defentsan kostatzen zitzaion gehiago, baina orokorrean, esango nuke bete zuela Diego Ricok, eta hortxe, Burgostarraren errendimendua Realean, lehen da biziko 2 urteetan ona, baina 3. jada Getafera utzita eraman zuten, eta jada antxe dago Jose Bordalasekin finkatuta. Matthew Ryan, hau Remiroren 2. atezain bezala etorri zen, gaur egun orain zalantza daukat, non da bilen ere. Esango nuke, hementxe ari naiz begiratzen,
gaur egun non dabilen, gaur egun Erroman dabil, Erroman Matthew Ryan, eta egia da Remiroren esan dugu, ordezko bezala etorri zela, bi denboraldi bat egin zuen, baina noski, berak behar bada ambizio gehiago nahi zuen, talde batean titular moduan finkatu, eta ia esan harritu ninduen neuri ere Realera etortzeko aukera planteatzea, azkeneako Remirok oso ongi irabazi zion postua, azkenean Ryanek partida apur batzuk besterik ez zituen jokatu, eta esango nuke bete zuela honek ere, baina esan bezala arrakasta handirik gabe igaro zen Realetik. Umar Sadik 2022 urtean iritsi zen jokalaria Almeriatik sekulako gol festa eman da Mediterraneo aldean, joko Mediterraneoen estadioan hain zuzen ere, jokalari altua, aurrelari klasiko bat ez, buruz eta ongi joaten dena, eta gero areaz kanpo behar bada gehiago kostatzen zaiona, baina Realean bigarren partidan Getaferen aurka min hartu zuen, eta ondorioz geroztikan ez da berdina izan, geroztikan 2 gol besterik ez dituela sartu esango nuke, eta oraindik ere taldean jarraitzen du, oraindik ere Imanolen dinamikan dago, baina nik sentitzen dut frakaso bezala hartu behar dut. Arsen Zaharian, Errusiarra, fitxaketa hau nahiko arriskatua izan zen, batez ere David Silva joan zen urte horretan egin zen fitxaketa izan zen Zaharianena, Olabekor urte horretan jokalari gazteen aldeko apustua egin zuen, gaur egun min hartuta dago Arsen Zaharia, baina lehen urtean egia da hasieran kostazitzaiola eta normala da hori, Rusiako ligatik zetorren, beste liga oso ezberdin bada, eta horre erdi puntan, tarteka egalean ere ezartzen zuen Imanolek, ez zeukan postu finkorik, eta hori jokalari batentzat ez da inoiz erosoa. Halere, esango nuke ez dut frakaso moduan jarriko, baizik eta geixiago ere espero zela, eta oraindik ere asko badauka emateko, naiz eta une honetan min hartuta aurkitzen den. Carlos Fernández, hau Granadatik fitxatu zuen Olabek, kasu honetan, Sevillatik, baina Granadan sekulako denboraldi puska egin ostean, aurreko denboraldian, eta honi ere Sadiken antzeko zerbait gertatu zitzaion, hasieran egia da, ez zela bat ere ongi hasi, baina gero min hartu zuen, lotailu gurutzatua utzi zuen, eta geroztikan ez du jarraikortasunik izan, eta ez du Imanolen 11koan jokatzeko aukerarik izan, eta aurrelari batek gola behar du, golak lortzeko jokatu egin behar da, eta Carlos Fernándezek ez du hori lortu. Orain Kadizen dago utzita, eta ez dut uste hurrengo urtean itzuliko denik. Mikel Merino, honetaz zer esan, sekulako maila eman duela Realean. Aurten joan da Arsenalera, baina kopan ezur bat hautsia zuela jokatu zuen, gero sekulako maila eman du Realean, nik uste asko hazi dela, Newcastleetik etorri zen 2017 denboraldian, eta geroztik egin duen garapena ikeragarria izan da, ikeragarria esango nuke, eta oraingoan Arsenalen ari da jokatzen, min hartuta egon da, baina Olaberen esango dugu, Olabek asmatu duen fitxaketa onenetako bat, inongo zalantzari gabe. Zelai erdian sekulako nagusitasuna erakusten zuen norgehiagoka gehienetan, horrez gain zuloak oso ongi ikusten zituen, gola zuen jokalari oso osatua Mikel Merino, inongo zalantzari gabe. Álvaro Odriozola zer esan, Real Madridera joan zen, eta hor esango nuke bere ibilbideari amaiera edo eman ziola. Gaur egun Realean ez du ezer jokatzen, Bayernen eta Fiorentinan utzita egon zen, Realeko bere lehen aldian sekulako abiadura zuen, bala zen eskuinegal horretatik erasora iristeko, eta gainera
berak baloia gidatuta iristeko gaitasun handia zuen, horrez gain barnerak sartzeko eta baita ere jokalari garrantzitsua zen, aurrelari izatetik, hegaleko aurrelari izatetik zetorren, Sansen horrela jokatzen baitzuen postu horretan, baina gero Realera berriz ere itzuli denean, ba ez du postu batekin egitea lortu, eta ondorioz, ba hemen frakaso moduan ipini behar dut. Take Kubo, honetaz ere esan, ba, sekulako denboraldiak egin dituela. Realean Olabek fitxatu zuenean kritika asko izan zituen Gasteiztarrak, nirea barne, ez dut ukatuko eta ez dut ezkutatuko, aurretik Real Madridek fitxatu zuen, bertan ez zuen leku bat egiterik izan, Mallorcara joan zen, Villarreal, berriz ere Mallorca, Getafe, baina talde bakar batean ere ezin zen egonkortu, eta Realak bere aldeko apustua egin zuen, fitxatuta gainera 6 milioi ordaindu zituen eta begira zer rendimendu ematen ari den Realean. Ikusi besterik ez dago, partidaz partida bera da diferentzia gehien markatzen dituen jokalaria, eta esango nuke Olaberen beste ongi asmatu duen beste fitxaketa bat. Robert Navarro, honi bete zuela jarriko dugu. Orain Mallorcan dago, utzita, hurrengo urtean ziur aski eta zurrumurruek ala dioten moduan Atletikera joango da, Robert Navarro, eta, nik esango nuke Realean jokatu duenean, ez du inoiz postu batekin egiteko aukerarik izan, esango nuke Imanolek nahi dituen klaseko jokalariak eta Robert Navarroren jokoa ez datozela bat sintonian, eta horren ondorioz Robert Navarroko oso minutu gutxi jokatu ditu. Berez, kalitate handiko jokalaria da, zelaian erasoan batez ere oso ongi bilatzen dituen azuloa, baina defentsan ia ez du ezer laguntzen, eta gero erasoan ere ez da era bat desberdintasuna markatzen dituen jokalaria, eta beraz, jokatu ditu minutu batzuk, gol garrantzitsu batzuk egin ere, baina orokorrean Robert Navarrok esango nuke bete egin duela, besterik ez. Alexander Isak, beste bat, hauenek ere sekulako denboraldiak burutu zituen, orain 2 urte fitxatu zuen Newcastlek, eta orain bertan dabil Ingalaterra aldean, Premierrean, baina Realean sekulako denboraldiak egin ostean, besteak beste kopa loriatsu hori irabazi zuen, eta Olaberen fitxaketa horietako bat nonez jende gutxik ezagutzen duen, futbola eta asko jarraitzen ez dutenek eta gutxi ezagutzen duten fitxaketa horietakoa izan zen Isakena, eta egia esan guztiz kontrako sentsazioa utzi zuen, hau da. Sekulako gol pila sartu zituen, horrez gain partida bakoitzean areaz kanpo eta ematen ziona taldeari oso aurrelari gutxik eman diote benetan Realari, eta Isak horietako bat zen, jokalari langilea, baloia edozein lekutan hartu eta jaurtitzeko beldurrik ez zuena, jokalari egizkin egiteko altua, eta 19 urterekin iritsi zen, baina esango nuke aurrelari izar bat izan da joan zela Newcastle aldera. Geraldo Becker gaur egun ere taldean diardu, behin eta berriz ari gara esaten azkenengo behar bada urteetako Realeko jokalari batek publikoki izan duen gertakaririk lotsagarriena edo berea dela, gu diskotekan gertatutako burruka hori tarteko, baina, ongi hasi zen, gaur egun behar bada ez dago bere mailarik onenean, lehengoan Bartzelonaren aurka gola egin zuen, inor gutxik espero zuen halako partida bat Geraldo Beckerren aldetik, eta egia esango nuke sekulako denboraldia egin zuela lehengo urtean, batez ere neguan fitxatu zuen Olabek, eta ara, noraino iritsi zen lehen taldean ia jokalari garrantzitsu izatera, edo oso garrantzitsu behintzat, gero egia da denboraldi amaieran pixka bat jaitsi zuela, baina batez ere eskuinaldetik oso ongi jokatzen duen jokalaria,
eta Momo Txoren ordez etorri zen, Momo Txoz gero hitz egingo dugu, eta horixe, Xeraldo Beckerren, oraindik ere Realean dihardu, eta nik esango nuke momentuz behintzat betetzen ari dela. Hauxe izan da lehenengo bideoa, orain bigarren zati bat egingo dugu, bestela oso luzea geratzen da bideoa, eta beraz bigarren zatira arte.